Araba Euskaraz egin zuten igandean Bastidan eta zenbaitek kezka agertu du jaiari buruz Twitterren idatzitako mezu asko eta asko erdera zeudelako. Antza denez, arabar euskaltzaleek ez dute ikasi oraindik ibilaldia Nafarroa bainez kilometroak edo herri urratxera doazenek aspalditik dakitena, ibilbidearen barruan euskaraz hitz egin behar dela. Gazte, barkatu. Hau da Araba Euskarazeko ibilbidea? Tu tranquilo, que aquí estamos a salvo. Hostia, menos mal, me estaba pesando la lengua más que este puto chirrisklas. Beste neurri batzuen artean, Arabako ikastolen elkarteak jaiari izena aldatzea erabaki du. Hala da, aurrerantzean jaiaren izena Ara Bat Euskaraz izango da.